Brusela hiria dagoen lurraldea uharteak osatzen zituzten erreka ugari zituen padura eremua zen. Uharteetako garaienean ermita bat altxatu zen, eta gero ermitaren inguruan herrixka bat sortu zen. Brusela hiriaren etimologia hauxe da, paduretako ermita. Brusela, Belgikako hiriburua da, eta baita Europako bihotz politikoa ere. Historia, kultura eta modernitatea elkarrekin bizi diren hiria da. Estatua ukitzeak zorte ona ematen duela diote. 3 hizkuntza nagusi hitz egiten dira Bruselan. Frantsesa, nederlandera, flamenko izenez ere ezaguna, eta alemana. 3 hizkuntza horiek ofizialak dira hirian, baina frantsesa eta nederlandera dira Belgikako hiriburuko kaleetan gehien entzungo dituzun hizkuntzak. Plaza hori da Bruselan ikusi daitekeen tokirik ikonikoena. Hemen daude hiriko eraikin emblematikoenetako batzuk. Hala nola udaletxea. Erregearen etxea edo gremioen etxeak. Maneken Piz 1388an sortu zela esaten da, naiz eta dokumentu ofizialetan lehen aipamena 1451koa den. Hiriko sinboloetako bat da. Eta, lapurreta ugariren ondorioz, gaur egun ikus dezakezun estatua erreplika bat da. Hemen Europako komikia jaio zen, eta Belgikako nortasuna definitzen duten tradizio biziak mantentzen dira. Bruselak, Europar Batasunaren egoitza gisa, mundu osoko milaka diplomazialari, politikari eta herritar erakartzen ditu, eta nazioarteko hiri gisa finkatzen du.
Brusela, historikoa, anitza eta beti mugimenduan, oso abiapuntu eta helmuga egokia da Belgika deskubritzeko.